Aurreko bideoan ikasi dugun moduan, ekonomian 3 jarduera nagusi bereizten ditugu. Ekoizpena, banaketa eta kontsumo. Bideo honetan ikasiko dugu zein taldeek parte hartzen duten ekonomian, bai eta zer nolako erabakiak hartzen dituzten aurreko 3 jarduerak kontuan hartuta. Lehen taldea, kontsumitzaileak izango dira. Kontsumitzaileek haien lehentasunen arabera eta baita diru-sarreren arabera hartzen dituzte erabakiak. Begiratu hurrengo adibidea. Demagun iPhone berri bat nahi dugula. 600 euroko salmenta prezio duela, eta guk bakarrik 300 euro ditugula. Zer egin dezakegu? Gure lehentasuna iPhonea da, baina diru-sarrerek mugatzen dituzte gure erabakiak. Horregatik, 300 euroko beste telefono batekin konformatu beharko gara, edo denbora itxoin, beste 300 euro aurreztu eta iPhonea erosi. Bigarren taldea, enpresak ditugu. Esan bezala, hauek ekoitzi eta banatzen dituzte produktuak, bai eta zerbitzuak eskaini ere. Enpresen helburuak hurrengoak dira. Etekina maximizatzea izango da enpresa guztien helburu nagusia. Beste hitzetan, dirua irabaztea. Hau da, diru-sarrerak gastuak baino handiagoak izatea. Geroz eta diru gehiago irabazi, orduan eta handiago izango da enpresa, eta horrela, munduko herrialde ezberdinetan hasiko da hazten. Hazkundea beraz, bigarren helburua izango da. Merkatu eta bezero berriak bilatuko dituzte ahalik eta etekin handiena lortzeko. Azken aldi honetan, garrantzi handia hartzen ari den beste helburutako bat gizarte erantzukizun korporatiboa da. Hau da, planetaren eta gizartearen ongizatea bermatzea. Azken helburua, enplegua sortzea izango da. Enpresek produktuak ekoizteko eta banatzeko langileak behar dituzte. Beraz, hau izango da laugarren helburua, enplegua sortzea. Azkenik, sektore publikoa izango dugu ekonomia sisteman ere. Sektore publikoa 3 mailetan banatzen da. Lehena, tokiko administrazioa deituko diogu. Adibidez, Amorebetako udala tokiko administrazioaren barruan egongo da. Bigarrena, autonomia erkidegoko administrazioa izango dugu. Euskal Autonomia Erkidegoa adibidez. Eta hirugarrena, administrazio zentrala izango da. Espainiako gobernua. Espainiako gobernuak adibidez erabakiko du pentsio sistema nolakoa izango den, edo langabezia nola kudeatu. Bestalde, osasuna eta irakaskuntza sistemak Euskal Autonomia Erkidegoaren menpe egongo dira. Eta amaitzeko, zabor bilketak, kaleen konponketak eta bar, udaletxeek kudeatuko dute. Gainera, aipatzekoa da sektore publikoak edo gobernuak legeak jartzen dituela merkatuak eta gizarteak ondo funtzionatzeko. Eta baita, zergak eta inpostuak jasotzen dituztela, gero, diru laguntzak, pentsioak eta ondasun publikoak eskaintzen. Honaino, ikusten dugunez, 3 jarduera ekonomikoak identifikatzen ditugu. Ekoizpena, banaketa eta kontsumo. Eta jarduera hauen inguruan erabakiak hartzen dituzten 3 taldeak bereizten ditugu. Kontsumitzaileak, enpresak eta sektore publiko. Honekin, lehenengo gaia amaitutzat emango dugu. Sarrera moduan, espero dugu ideia orokorrak argi izatea. Aurrerantzean, sakonago aztertuko ditugu ekonomiaren eta sistema ekonomikoen alderdi ezberdinak. Oso garrantzitsua izango da beraz, ekonomiaren funtsaren gaiko bideoak menperatuak izatea. Bestela, zaila egingo zaigu aurrera egitea.